Egunkari etorbidera etorri gara, Germán Rodriguezen omenaldira, beraz, goazen ea ze giro dagoen eta omenaldia ikustera. Zuoroitzeko gutizia eta beste behin etzaigu azten, hiltzaile da polizia, impunitate ez da amaitu, baina hau ez da notizia. Kapitalistek ongi zainduta, baitute haien milizia, kendu zizuten bizia, baina bidea ez da itzia, landa ditzagun lore gorriak, jarraitu zure hazia. Soilik iraultzak einen dizuta, benetako justizia. Soilik iraultzak einen dizuta, benetako justizia. Lehenik eta behin, mila esker ekitalde honetara hurbiltzeagatik. Beste behin, urtero bezala hemen elkartu gara. Duela 57 urte poliziak Germán hil zuen lekuan. Eskerrak eman nahi dizkiogu, halaber, Peio Ardaitz bertsolariari, bertso ederrekin ireki baitu ekitaldi hau. Germán Rodriguez, Joseba Barandiaran, eta polizia eraso hartan izandako biktima guztien omenaldia. Gurekin, ohiko bezala, martxoak 3 kideak pankartan daude. Eskerrik asko lagunak. Datorren artean,
Datorren urtean zuekin 50. urtemugan borrokatuko dugu. Jarauta 69, 79 fanfarreari esker mila minutu hauetan parte hartzeagatik. A todas vosotras y a todos vosotros, queremos agradeceros vuestra presencia en este acto, porque esto es señal de que el recuerdo del crimen de Estado cometido durante los Sanfermines de 1978 sigue presente en nuestro pueblo, que esa llama nunca se ha apagado y que seguimos reclamando, como ayer, verdad, justicia y reparación. Nunca cejaremos en este empeño. Bost hamarkada daramatzagu frankismoan diktaduran eta trantsizioan egindako krimenekiko zigorgabetasunean. Hau bukatu behar da. Egia osoa nahi dugu eta ez puska bat. Justizia eskatzen dugu eta orain erreklamatzen dugu. Erreparazio integrala aldarrikatzen dugu eta ez sucedanioa. Al recordar el crimen de Estado cometido durante aquellos Sanfermines, resulta obligado hoy denunciar con todas nuestras fuerzas el genocidio que se está cometiendo contra el pueblo palestino por el Estado genocida de Israel. Un genocidio amparado por la comunidad activa del conjunto de Occidente y por la Unión Europea. Gora Palestina Aske. Como cuando Nafarroa dijo no a la OTAN, no a la guerra de Irán y fue campeona mundial de la insumisión frente al ejército y los gastos militares, hoy nos manifestamos con un no rotundo frente al incremento de los gastos de armamento. No a la guerra, gerrarik ez. Torturas por la Guardia Civil en el cuartel de Inchaurrondo y cuyo cuerpo apareció días después de su asesinato en las aguas del río Bidasoa en Endarlatza. María G. participa de la organización Sanfermines 78 Gogoan y era militante y compañera del partido LKI cuando la policía mató a Germán. Aurten, 40 urte, 50
urte dira Franco diktadorea hil zela. Horrenkarietara gobernuak hainbat jarduera programatu ditu. Dokumentalak, erakusketak, hitzaldiak, besteak beste, 50 urte askatasunean deitu izan dutena ospatzeko. Baina tamalez, ahaztu du zigorgabetasuna izan dela urte hauetako guztietako ezaugarri garrantzitsuenetako bat. Eta oraindik gaztigatu gabe jarraitzen dutela frankismoaren garaian, trantsizioaren bitartean, eta ondorengo urteetan zehar estatuko segurtasun indarrek egindako krimen gehienek. Memoria demokratikoak 3 hanka ditu Nazio Batuen Giza Eskubideen Batzordearen arabera. Egia, justizia eta erreparazioa. Eta horietako batek ere ezin du huts egin memoria zatitu eta desegin gabe. 50 urte hauetan egia ukatu egin digute. Zerbait lortu bada biktimen senideen eta memoria taldeen lanari esker izan da. Estatuko gobernuek ez dutelako diktadurarako eta trantsizioko krimenei heldu nahi izan. Adibiderako, sekreto ofizialen lege frankista egia bilatzea oztopatzen eta eragozten duen hori indarrean dagoren. Modu berean epaitegi eta auzitegietako ateak itxita egon dira justizia aldarrikatzen zutenentzat. Eta memoria legeek ezin izan dute arrakalarik ireki arresi gotor horretan. Justiziara eramandok kereila guztiek etxetzita eta artxibatuta bukatu dute. Eta krimen frankisten erantzule bakar bat ere ez da aulkian eseri. Bada, egia ezkutatzen jarraitzen denez eta justiziari uko egiten zaionez, erreparazioa ez da guztiz asegarria, memoria osoa eta integrala eta ez partziala eta arilkatua eskatzen dugunentzat. Aurten, 40 urte ginen dira Guardia Zibilak Mikel Zabaltza torturatu eta hil zuela. Eta 47 urte Germán Rodríguez eta Joseba Barandiaren hil zituztela 1978ko San Ferminetan. Denbora gehiegi da eta ez alda aski, bai, aski da. Horregatik, Espainiako gobernuari eskatzen diogu aitor dezala gertakizun horietan estatuak izan duen erantzunkizuna. Eta har ditzala, aitzakiarik eta atzerapenik gabe, memoria osoa eta borobila, egia, justizia eta erreparazioan oinarritutakoa lortzeko beharrezko neurri politiko eta legezko guztiak. Bitartean, Mikel, Germán, Joseba gogoan zaituztegu, ez dugu ahaztuko, ez dugu etxiko. Mikel, Germán, Joseba gogoan zaituztegu. Mikel, Germán, Joseba gogoan zaituztegu. Mikel, Germán, Joseba gogoan zaituztegu. Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri.
Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Nos va a acompañar con su música de memoria y con su hacer solidario nuestra querida y comprometida cantante Rosalén. Un agradecimiento especial para esta trovadora. ¿Qué pasa? Muy buenas. Aquí tengo a Beatriz Romero, intérprete de lengua de signos. Hemos hecho lo posible para llegar a este evento. Esta noche vamos a celebrar la vida aquí en vuestra plaza, pero para nosotras era importante estar en este acto. Hace unas semanas estuve aquí con muchas asociaciones de memoria y me transmitisteis toda la historia, toda la indignación, y es importante estar acompañando, entendiendo y pidiendo pues justicia y reparación. Así que vamos a cantaros una canción que hace tiempo que no canto, que se llama Justo, y es una canción que escribí a nuestro desaparecido de mi casa, el hermano mayor de mi abuela, y bueno, hay similitudes, está claro. Es que ricasco. Muchísimas gracias, y aquí nos tenéis. Aquí nos tenéis. Calla, no remuevas la herida, llora siempre en silencio, no levantes rencores, que este pueblo es tan pequeño, eran otros tiempos. Calla, no remuevas la herida, llora siempre en silencio, no levantes rencores, que este pueblo es tan pequeño, eran otros tiempos. Todos le llamaban Justo, Justo, de nombre y de acción, el mayor de 5 hermanos, elegante, el más prudente, de un pueblito de la Sierra del Segura, sastre y leñador de profesión. Si hablaba con la extensión, Morenita, la de Amalio, de los pocos que leía, estudiaba por las noches en los 3 meses de invierno, él cantaba por las calles, siempre alegre una canción. Al final del 38 son llamados a la guerra, la generación más joven, la quinta del biberón, se subieron al camión como si fuera una fiesta, pero él fue el único que no volvió. Y ahora yo logro oírte cantar, se dibuja tu rostro en la armonía de este lugar. Y ahora yo logro oírte cantar, si no curas la herida, duele su cura, no guarda paz. Tras 13 días sin noticias, la alegría en un segundo, llega una carta de vuelta, otra de su compañero, fue una bala, nos leía el diario, me quedé con su cuchara, la guerrera y el mechero. La madre ya nos baja gritando por
la única tumba la de su corazón. Pero ahora yo logro oírte cantar, se dibuja tu rostro en la armonía de este lugar. Y ahora yo logro oírte cantar, si no cura esta herida, duele su pura, no guarda paz. Quiéreme siempre, quiéreme tanto como te quiero. A cambio de esto yo te daré la caña dulce, la dulce caña y el buen café. La caña dulce, la dulce caña y el buen café. Krabelin gorri bat zara, gure bihotzean loratu zana. Zuri beltza argazkia, zuz grabatua, are asko ekaitza, are asko giza. Zigor gabe errudunak, noiz justizia herria. Krabelin gorri bat zara, gure bihotzean loratu zana. Maite zenuen iriak, nahi du zure oroitarria, baina batez ere maitia zure irria. Maite zenuen iriak, nahi du zure oroitarria, baina batez ere maitia zure irria. 8 de julio, Germán, libertad contra sus balas. Querían los asesinos matar la aurora anunciada. Mira tu gente, Germán, herida pero alentada. El día de tu soñar vendrán a tocar las dianas para plantar tu sonrisa en las calles liberadas. Krabelin gorri bat zara, gure bihotzean loratu zana.
maite zenuen iriak, nahi du zure oroitarria, baina batez ere maitia zure irria. 8 de julio, Germán, libertad contra sus balas, querían los asesinos matar la aurora anunciada. Mira, gente, Germán, herida pero alentada, el día de tu soñar vendrán a tocar las dianas para plantar tu sonrisa en las calles liberada. Adiskide bat bazen, orotan bihotz bera, poesiaren eroek, sentimentuzko bertsoek, antzaldatzen zutena. Plazetako kantari, bakardadez josia, hitzen nioa inoten, bere barnean irauten, oinaz ez ikasia, ikasia. Nonago, Germán, Iruñeko lagun fina, mendie galetan gora, horretzapen den gerora, tirokaturik hiltzena. Nonago, Germán, Iruñeko lagun fina, mendie galetan gora, horretzapen den gerora, tirokaturik hilintzena. Eta? Bueno, orain Josutxuekarekin gaude, kaixo zer moduz? Oso ondo, olako omenaldi unkigarria pasatuta gero, oraindikan ukituta, ez? Sorpresa bat genuen, hain zuzen ere Rozalenek kantatu behar zula, horrez gainera etorri da, eta bera espontaneokin, hola izateko parte hartu du, Erramun Martikorenak,
kantatu du Salvadoren heriotzaren kanta, baina hain zuzen ere sartu du hor German oso ondo sartuta, bertsolari batek egiten duten bezala, eta hori oso pozik aurtengo omenaldiarekin, beti ateatzen gara, emozionatuta, baina aurten ikuste dut emozio askoz gehiago izan dugu hori ekitaldi horrekin. Eta jendearen harrera nola ikusi duzu aurten? Pues ikusten duzu, hau da jendez gainezka, beti jendea etortzen da, gu etortzen gara nahiko goiz prestatzeko, eta berehala ikusten duzu jendea hurbiltzen ari dela, eta iristen denean momentua, jendea dator, eta batez ere ikusten da nola jendeak oihukatzen du, hain zuzen ere, eta bat egiten du omenaldi honekin, eta hori pozgarria da. Ikusteko hori jendeak naiz eta ja urte asko pasatu eta naiz eta urtero omenaldi berdintsu bat egin, beti dagoela prest parte hartzeko eta bat egiten du bihotzez ekitalde horrekin. Eta pixkat atzera begiratzen badugu, nola bizi izan ziren San Fermin horiek? San Fermin horiek izan ziren tragedia ikaragarri bat, ezusteko galanta, zeren inori buruatuko zitzaion hori gertatu baino lehen, zientzia fikziozkoa irutiko zitzaion, esateko poliziak sartu ziren bezala zezen plaza batean, jendez beteta dagoen zezen plaza batean, hain zuzen ere pankarta xume bat atera zutelako. Hori da suari gasolina botatzea, baina gasolina eta lehergailu botatzea, eta hori lortu zuten. Lehertara zituzten orduko festak, 78ko festak, eta batez ere hil zuten hemen German, eta 3 egun beranduago hil zuten Joseba Barandiaran Donostian, hemen ere bai Germanez gain izan ziren hainbat zauritu eta horrela, eta hori, buruatu zina, hori mende batzu beranduago norbaitek ikusiko balu, pentsa dezake dela asmakizun bat, baina zoritxarrez ez, zen benetan gertatu zen. Eta giroan nola nabaritzen zen, beldurra zegoen? Jendeak, bai, poliziaren oldarraldia zela eta jendeak, hoien kontra josun, eta bai, jende askok izan zuen beldurra, eta noski baietz, batez ere adineko jendea eta umeak eta horrela, baina gazte jendea eta horrela, poliziaren kontra aritu zen, hain zuzen ere, Nafarroan eta Iruñan eta Euskal Herria osoan eskarmentu handia zegoelako polizien aurrean, ulertzen, baina ez dugu ahaztu behar, ez dela izan bi alden arteko borroka, baizik eta alde batetik etorri zen eraso bortitza, zen ez da normala, ez da logikoa, ez da bidezkoa, hori, zezen plaza batean sartu ziren bezalan, balaka, tiroz eta bar, egin zuten bezala, eta ez bakarrik gero zezen plazan, baizik eta gero hemen kale honetan bertan, ordubete luze pasata gero, oraindikan jarraitzen zuten poliziek, kasu honetan German hil zuen poliziak, suzko arma batekin, gerrako arma batekin, zedme batekin, tiroak botatzen. Hemen inguruan, gauden tokian nahi zuzen ere, zeuden egon ziren hainbat hilabetez, bala hoiek egindako zuloak, horman. Hain zuzen ere, armako gerrak erabiltzen, hain zuzen ere, jendearen kontra. Eta hainbat urte pasata gero, ia 50 urte pasa dira, eta oraindik ez da lortu erreparazio hori, ez da? 57 urte. 50 izango dire, 2000 eta... Ia, 50. Bai, 50. Baina hori da, aurtengo paradoja, zen estatu mailan badakizue dagoela kanpaina bat estatu edo gobernuaren aldetikan, esanez, ja 50 urte betetzeko dela gure oaingo demokrazia. Hain zuzen ere, Franco hil eta berehala hasi omen zen demokrazia. Baina demokrazia horren barruan hain zuzen ere, suertatu ziren German bezalako heriotzak, hain zuzen ere, poliziek sortutako heriotzak. Eta hori, 50 urte estatuan, demokrazian indarrean denez geroztik, hain zuzen ere, ez dugu lortu, orduan demokraziako aro horretan, ez Frankoren gaiaetan, baizik eta demokrazia aro horretan izandako olako erailketak, estatuaren aldetikan sortutako erailketak, esatako argitzea. Ez dugu lortu egia, erabateko egia, ez dugu lortu justizia egitea, eta ez dugu lortu nolabaiteko ordaina izatea. Eta horregatikan jarraitzen dugu. Ez bakarrik German omenduz, baizik eta Germanen
eriotza eta inguruan izandako areso hoien inguruko kontuak argia ikus dezaten, egiaren bitartez, eta bide judiziala, nahiko eszeptikoa gara, hain zuzen ere, zen orduan ere bai, naiz eta demokrazian egon, hain zuzen ere, 82an, 5 urte beranduago edo 4 urte beranduago, itxi egin zituzten bide judizialak, artxibatu zituzten sumarioak eta horrela, baina, impunitatearen kontra errebindikatzen dugu, izatea egia, justizia eta erreparazioa. Eta Nafarroako gobernuak estatuaren hainbat biktima aitortu ditu dagoeneko. Uste duzu helbugaren bidea horretan gertuago gaudela? Hain zuzen ere, ustaiak sortzean izandako hainbat zauritu, aitortu dituzte eta izan dituen nolabaiteko erreparazio txiki bat, baina Germani dagokionez, guk esaten dugu erreparazio hori egin eta onartu baino lehen, familiekoek esate baterako, lehenbiziko urratz oraindikan egin gabe dagoela da egia osoa izatea. Eta hori dela eta eskatzen dugu, eta naiz eta positiboki baloratu Nafar gobernuak egindako pausua edo hain Madrilgo parlamentoan hain zuzen ere onartutako proposamen no de ley hori onartuta gero, eskatzen dugu horiek benetan gauzatzea. Esateako proposamen no de ley horrek eskatzen duna egitea, aurrera eramatea. Eta ez gelditzea adierazpen huts batean. Bitartean borroka horretan jarraituko dugu, eta zuri eskerrak eman, gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta asko disfrutatu San Ferminetaz. Bai, berdin zuei, eta mila esker gure errebindikazioan eta gure omenaldi horren oihartzuna egiteagatik. Eskerrik asko, Josu. Bukatu egin da omenaldia, oso hunkigarria izan da, eta honekin bukatu da gaurko saioa, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker eta oso ondo pasa, agur! Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familie osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.